Dondo entzun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, programa gaur iluzen! Denbora dionetan. Barkatu! Denbora dionetan. Bestela dira 5.006. Bestela dira 5.605. Egingo ditugu. Bai, egin behar dugu, Bai. Jakiteko gero... Da, zenbaketa txubet egin behar dugu. Gero kurrikulumean ere jartzeko. Esango zut, 3. denboraldia. Bai. Eta plazer batala zugaz egote ben, 1. programan. Berdin ilazkitzu. Ez ditugu behar gure lehiakideak. Bega bai, baratozela! Inigo Aitor, Arakitante, Alaiz eta Monika. Nola ez ditugu beharko? Inigo Aitor, zuen barik eskara ezer? Izango altzatea, Eskara ezer? Bueno, zuek, lehiakide. Lehiakide barik, iluz ez da ezer. Zue gabe... Zue gabe? Zakua hobea litzateke. Hori egia. Inigo eta Aitor, zetengabe ari dira, txista. Txampona atera. Ematen duen bitartian egurra. 9. saioa, 10.007 euro. Epa! Sí. A ber, eta 1. saioa. 10.000 euro eta 1. saioa. Inigo, ze bizikleta erosiko? Pues ez dakit. Beti pensatzen dut bizikleta bat berri bat erosi Mendikoa? baina... Mendikoa? Mendikoa. Baina gero romantikoa naiz eta beti biltzen naiz betikoarekin. Ja. Eta... Bueno, erromantizismoa erosotasuna ere hor dago. Ja. Motorduna edo? Ez. Motorra zerorra dago. Momentuz debekatuta. Bai, kapritxo txiki bat norbere Bai, baina... aleginarekin lortuta, bai, lortutako gauzak ospatu behar die, bai. Bai. Baina igual beste gauza batzuetan. Bale. Zenbatu dituzue? Kapritxo bat, venga. Kapritxo bat. Zeure bururi emoteko. 10.000 eurorekin, 5. 10.000ekin? 10 zati 2. Bale, Zelanda berrira bidai bat igual. Hori izango zen kapritxo bat ola... Eta Zelanda berren ere beste hainbat kapritxo. Bueno, hemen bezala, lehenengo iritsi eta gero ikusi. Ondo, parkatu. Zelanda berrira ere iritsi oso apal eta ikusiko dugu. Eta gero igual 6 hilabete pasa, eta lehen ministro bilakatu, eta bueno, horrela zetorren nintzen, baina... Esan horren, 1. saioa, zenbat klase eman dituzuen? Zenbatu duzuen izbait? Matematikako zenbat eskola? Zertako? Aitorrek ez du, zik aldera da hori. Ez, ezaki, zu zenbat irrasaio, zenbakizu? 1.600 azken 2 urtetan. Eta 3 minutu eta 4 segundo. Parte hartzea hori izan da, bai. Ondo. Ba, ez tola, estadistika horien zalen ez gea, ez dut uste hola. Tio, matematikaria izan da. Bai, baina, bueno. Ba, Inigo Aitor, ezinbestekoak guretzat, azken programatan bai behintzet, eta horrela jarraitzen badu kontu honek, ongi etorri plazer bat, zuek azegotien. Zuek, eta aratzetan, Ander, zer ginatekegu zuek gabe? Bai. Bueno, duela bi egun arte egia da, modatu garela. Poliki, 2. saioa gurean, baina lanak oso fine egin da. Ikusi genuen sokatira, bueno, zu xamarra, eta nabari da hor eskaladan pasatako ordueiek, sokatiena ere balio dutela. Zuek ze moduz? Eroso? Ondo, bai, laseago. Ez da leku txarra hori, Iot, bibikoten artean, gozo. Eta gainontzean, aipatu dugu kirola eta aratz. Musikeroa ere bazaitu dugu. Bai, gitarrista. Gitar jolea. Ze gitarra jotze duzuzuk? Beti espainola hola, baino... Bueno, etxekoa. Bai. Baino... Euskalduna? Ze? Bai, ez... Zer hartzen duzure gitarran, ez da? Gitarra espainola euskaldunen. Bai, noski. Beran etxeko Bai, dagoen akustika egin hasi naiz, hor jotzen. Bai, baina zer zara, kantautore estilora edo aritzen zara? Ez, gehiago biltzegea hor, heldu batzuk egin da hola, Arrano tabernan. Bai? Bunkerrian justu, eta... Musika plazan? Bai, inguru, hoi da. Eta, kantuan aritzen zarete, zu gitarra jota? Hoi da. Begira. Danak gitarra jotzen, ez nio kerrik. Bale, taldean. Taldean. Eta hori zegunetan izaten da? Ostegun eta zazpitan. Dena ongi etorria izatea. Lepa, ondo? Momentu txarra, gitarra jotzeko, ostegun arratsaleko 7 diot. Edo na. Eta gero, noski ba. Ander, zu gainontzean, denbora pasa, eskalatu bai, baina... Eskatu bai, ba... Futbolean, bai. Ze taldetan ari zara? Baskonian hemen, donosti. Baskonian, eta? Ondo. Ze postutan? Zu aurrean? Ez. Zu atzean? Defenta, oiek. Bueno, bigarrenean asmatu, baina... Aurrien itxura gehiago. Bai ez da? Goleatzaile itxura daukazu? Bueno, 1000 zen gola sartzen ditugu bitartean ez gabiltza, ezki. Bigarren saioa, animo bikote, zorteo. Etorri barri, Alaitz Monika zen moduz. Ondo urduri. Ondo urduri apurbet leku hartu arte. Bai. Ondo. Lasai. Bikote, lasai. Alaitz
kuadrilekuek eta pisukideek hori ja asko Bueno. da, Ja, aizpak izatie, falta. Kasi. Bueno, non dizatozi alaiz? Ni arrasatetik eta Monika? atxabaltatik. Vale. Ondo? Eta pisua non? Bilbon, Deuston. Deuston, ondo, ñabardura... Ondo. Pisukide zema zauzi, pisuen? Lau. Ondo? Ikasten? Bai. Zer ikasten alaiz? Biokimika. Monika? Ekonomia. Zemuz doa, Bilboko bizitza? Ondo. Ondo. Eta ekonomia, Monika? Bueno, Hobetu alda. behar dugu injekzio txiki bat igual. Eta miluzera etorri gara hortara. Bueno, alaiz, Monika, badakigu egoten zaretela miluzeri begira. Hau zizaten da, afaldu danak harineketan eta ja telebistan aurrien jarri edo afaltzen gauden bitartien edo zer? Bixak. Hortik, Afaltzen duzu bitartean? Bai. Vale, ados. Eta alaitz Monika zuek telebista ikusten da miluz ikusten, alkarreri behitut esan. Ze honak ara guazen, mesedez. Horako zio zer, ezta? Bai. Nork ekarri du nor, edo nola izan da? Bueno, bixo kapurra. Bai. Alaitz zaitxasu ikaski ez gain, zeintzuk afizioak eta? Igeritxia eta... Bai? Bai. Baina, umemuetatik joaten den horietako zara... Bai, baina... Alde handia dago, Ni hasi nintzen gerora eta jazta inbeste Bai, ikasten. ni txikitatik, orduan Vale, ondo. vale. Eta espezialista, zertan? Mesebez. Vale. Sakrol. Kroll ondo? Bai. 1 metro edo? Bai. Bega. Monika, zertan ibiltzen zara zu? Ni lagunekin poteetan, edo. Begira. Ondo. Txikitatik goita ere, edo? Ondo. Hori ere nabaritzen da, noski? Eta bestak beste, udan eta sei bilizinen zu, miluz eta antolatzen eta... Egia, Bai. Zuen miluzea irabazi duzu, Txalo eroan? Konta. Bueno, organizau gauen txosnetan miluze bat bazka joztian. Atxabaltako jaietan? Bai. Txosnetan? Bai. Miluze herrikoia, nola bait? Bai. Aurkezleak izan ziren, Naia eta Natalia, gure lankide hoiak. Bai. Eta zuek irabazle? Hori mintzioka, super ondo. Ba, seguru. Eta aeroglifikoak aurpegian, akaso. Ze irabazten duten? Bueno, eta etorri zarete miluze benetakora, Bai. Pintxo bat, kafie, karimatxoa, dena dela. Ongietorri, erakutsi neskak, behintzet ondo pasatuko. Ial bada, haupa, zuek ongietorri. Ondo, zakuan, Ia. hau txozenetan ez dago, Gaur jokoan, 1.500 eta 50 euro. Eta publikoa! Salouko konkista prestatzen ari den publikoa, Benetan! Zeman miluzeko lagun egongo diren salou, Benetan! Gure egon ginen. Haupa, lemoa! Zerrak asko bertzegatik! Egon izala! Ondo? Ondo! Alaitz eta Monika! Zeuk aukeratu? Zertan hasi nahi duzu, Potokumeak, triboren berbak, ikusi makusi. Gu potokumeak. Potokumeak zuntzat? Ondo? Inigo eta Aitorrentzat? Ikusi makusi. Ados? Ondo? Eta batzetan der tribunen berbekin. Vale. Ba, urdin, Inigo eta Aitor. Azul. Bai, horixe. Amores azul, como el mar. Hori ez agertuko. Zazai? Hauetxek taulako elementuak. Potxokia, begi urdinak, Argentina, hortentxiak, itxasoa, izotza, izurdea, eta pauma. Gozen, demora inigo. Pauma. Zortzi. Oi. Begi urdinak. Lau. Potxokia, Aitor. Bat. Hortentxiak. Lau. Izotza. Bost. Izurdea. Zazpi. Itxasoa. Bost. Argentina. 3. Pauma. 2. Begi urdinak. Bi. Bai. Potxokia. Bat. Hortentxiak. Lau. Izotza. Sei. Izurdea. Zazpi. Itxasoa. Bost. Argentina. 3. Haupa! Eta pauma. Zortzi. Haupa! Bai. Danak. Puntu! Ondo, iztutu barik plazera. Bai ba. Ara, Txander, zer triboren berbak estrenatu? Berbekin? Ondo ezta? Bueno, Liberen, azalesten, azken diskotik ataratako berbekin egingo dugu jolas. Aratz, zegoazita, taula badator. Eta denpora. Enara. Orena. Enara. Elaia. Begiak itxi eta ireki. Kliskatu. Errukia.
Gandua. Enara, Elaia. begiak itxi eta ireki. Kliskatu. Errukia, Otzandu. enara, Elaia. begiak itxi eta ireki. Kliskatu. Errukia, Gupida. ordua, Otzandu. enara, Elaia. begiak itxi eta ireki. Kliskatu. Errukia, Gupida. ordua, Orena. mantxotu, baretu. Gandua. Enara, Elaia. begiak itxi eta ireki. Kliskatu. Errukia, Gupida. ordua, Orena. mantxotu, baretu. Otzandu. Gorrotoa, ezin ikusia. Gandua. Enara, Elaia. begiak itxi eta ireki. Hau! Eta, gorrotoa. Ganduarena da ezin ikusi bat, beste era batekoa. Lastima, Bai. Bat sartu da, 10 puntu, animo. Pena, Alaitz eta Monika, hane atxabaltako txoznaguneko miluze berezi hartara joan zen txirritatxo? Zalantza egin baduzu, ez, joan bazen. ikusten da. Bai, nabarmena. Alkontara bat eukitxeu kuadro du nola zabalik, Bai, barru bai. beste bat, Hori. eta gero txapela. Hori da. Oso guapu edo, Bai, bere estilora, baina txirritatxo, bueno, gure guardiako bertxolaria. Zan dugun, eskalagunarekin harremana eten da gero. Koñata, Tinder, bla, Bai, bla. Tinderren hasi, orain, sextina probatu ote duen. Alegia, bueno, mezuak, argazkiak, eta bat. Tuf, bialdu. Bai, txapelari argazki atera, Alaitz Monika, hemen txaitzak eta oinak. Gozen, WhatsAppean laguntxo, Naukazu. modu pikantean, Jarri. esnatu naizenetik, Dizkizut. zure musuen, Zintzarri. lazan goxo ez jango, Dizkizut. bueno, aolepota, Belarri. bueno, ondo legoke ba, Batekin. ja, taldean ezpanu, Jarri. jarri, potokeria, bai, ja. Bai, ez da ulertu. Alegia, Bertxue. txirritatxok, norbaitekin hasi da horrela, tiki-tiki, jaskik esango luke Ia moduan. ikusingu. Bueno, hiru, zuzen Argazkia, ikusingo dugu. bai. Argazkia bidal dugu kuadrilla botaldera. Hori da. Kontuz, Kontuz. Bai. Kontuz? Kontuz. Kuadrillarekin. Argazkia bialdu baripe, kuadrillako guen dakosunik gauze bat eta zubestateri bota. Bo. Hau zet, Eta kuadrillara berriz. hau zeten tela da. Erne WhatsApparekin, mesedez. Kontuz, 30. Venga, ba. Ez zait gertatu. Niri ere ez. Nola ba. Hala ba. Zuek ikasleekin eta WhatsApp talderik ez? Inigo Aitor? Nik ez dakar WhatsAppik. WhatsAppik ere ez daukazu, Zertara horietako, Ez, smartphonea daukat eta Signal eta Telegram daukat, baina WhatsAppak endun. Ados. Egiten zara beste... Horietako. Bai, Horietako bat. Inigo, bai, horietako. Bai, horietako. Denetik gara dugu hemen, Bai, Noski. hori da. Hartu lekua mesedez, alatzetan derro estaldean, orain behar ditugu batez ere imintzioa. WhatsApp aterako balitz. Ona. Ia, demora. Odolatea, zein du, drogatu. Sustantzia sartu Zainetan. zeintan. Bueno, lasaiko pizka bat. Pintxau. Jerina, Ez, baina Bai, zer. anestesia. Oso ondo, hori bai. Legal, mesedez. umia, orduan, Umia. zein du. Bai. Xaskan sartu. Xaska, oso ondo. Gustatu. Zezena, Zezena. Bai. Sanfermina. Zezena, Beia. beia esnia da. Bai, Zezena, eta? Zena eta Baserritan. bella. Bai, zezena eta beia, ja, bai. bai. Ondo. Sustantzia ondon da, Sustantzia. Sartuta sustantzia. Sustantzia. Demi Moore, ondo? Nik azkeneko urte terdi izango daia, bai. Ebakuntza egin da, anestesia jarri zidatela. Baina etzen bat ere, igual gozo esnatuko zara. Ez dut eukin inoiz, Kolpean, anestesiari. trust. Jarri zidaten hori bai, Oasisen Don't Look Back in Anger. Entzuten zauzela? Bai, kirofanoan, Bai. musika jarrita eta zirujaua. Na. Igual musika kendu, zentratuko gara bizka bat. Bai, ondo. Horrela ditzen dira? Osea, hiltzeko ez da modu txarra bez? Bai. Bueno, Honik nago, zorionez, baina. iruroina puntu! Hola, izango bazan. Bai, ez da. Ez zara izartuko. Azeran iten nik kirofanotik, eta Oasis bueltan da. Orduan,
Dana lotute. Bai, Ondo. zola berri. Arazander hartu lekua, mesedez. Alaitz eta Monika bestaldean. Atxabalta mageunde bezala, Ota lasai. Debora. Kotxe gidaria txoka. Bai. Istripua. Bai. Kolpe autoa, bai, ondo. Tortilla. Alaitz? Tortilla, patata, sartakina. Bai, sartakina. Sartakina. Pelotan jolastu. Zertan? Pelotan, ez. Zesta punta. Ikusi begiratu. Palan jolastu raketakin. Eta zer da? Bikotea. Palan jolastu. Bai, oso no. Muxo azut ikusi. Igualetan bikotea, bez, bikotea palan. Bai, bueno. Eta aratzek eta der, bueno, guizango gara nahi duguna. Nahi dugun bikotea. Hori da. Bikote bikoitza izango gara. Danak hau pazuek, iruro baina. Bikote eta bikote. Brokeback Mountain estilora, bi palisten arteko harremana da. Ondo. Pelikula Beti dago, ondo. Moriartiz. Una vuelta bat. Alaitz eta Monika hartu lekua. Inigo eta Aitor. Zemendetan? Ja ez dakit, eta izena ere, pala, pelotak, Bueno, pentsatu beharko genuke. Denbora. Denbora, hasi. Untzia, zugea. Katua, Inurria. Bueno, Kakalardoa. Bai. Ordenagailua. Idazlea, sekretarioa, atejoka. Ondo, Imeia bidali. Ez. Egin bestea, nola egin duzu? Imeia bidali, ez... Hostia. Petako edo makina, Bueno. edo makina rekreatio bolera. Bideojokoa. Tetris. Pinbola, ozer. Ala, itzegiago goten da. Tragaperras. Bolera, Ez? o kasino. Kasino hori bai. Vale. Kimikariak, laborategian, Laborategian esperimentuak. Zientzialari. Bai, hori oso ondo. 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 Bai, nion, alaitz igual, erruleta, Bai. krupierra, karta gauta beste, baina esmatu dugu. Osando, danak, iruro baina puntu. Hieroglifiko batzuk orain. Inigo Aitor, danak asmatzeko gogoz. Bai, gogoa beti, pero... Gogo barik ez da zer bizitzen, Zailagoa, bintzat. Gogo Gogo behar du. badaukagu. Ondo. Esto ba? Eroglifo zuen alde be bai. Inigo Aitor, lehenengo eroglifikoa denpora. Ez itzazue txakurrak. Nahaztu. Ez, hasi irakurtzen. Doaba, Abandonatu. Bai. Ondo. Bai. Onak die, ez bada Bai. leku batetik bestetik. Abataldean, do, nota, na, sodioaren zeinua, abandonatu. Ondo. Zuen txakurra ere lasaitu da, Aitor. Gogoa lasai bizia, arki. Bai, Txakurrare dio, nahi gauzu abandonatu deni. Bai, ez pentsa hola. Modatuko naiz, Bai. Inigo Aitor, bigarrena, denpora. Ipuinetan agertzen da. Ali... Bai. Alibaba. Bai. Ondo. Ali, da baba bat. Alibaba. Ondo. Sartu dira hauek, kobazu lora eta zakua laportuta. Egun puntu bikote. Ondo. Baba. Askotan izata lehin eta. Latzak. Bai, fuerte xamarrak, zapore ere. Arazander zer. Gurea da errua, Aitor. Ez dakit, ni arrajan izan ditut. Bai, Azala lodilla guak, baina. Bai, neue alegin, bai, gero... Azerekin lagunduta edo. Urdazpikoak. Urdaiazpikoak neue bai, Beti ondo. Neue bai, Baba baino urdaiazpiko gehiago. Bueno, hori... Itekena da, estadistikoki. Aratzetan der zer, babak zer, aratzek haulan. Bai, ondo? Kentze gozaia, bueno, kosta. Aletzen da, aritzen zara, Bai, no, merkatuen bat eskigu oso. Hori igual ja ostira larratxaldetan. Ostegunean gitarra, gero babak. Astea beteta, Bai, ez ondo? Bai, ba. Latzak alan dabe. Bai. Bai, zaila, kentzeko pixka, hola, Eroglifiko paulan asmatzen die. Latzak dira, baina aderatzen dira. Arazander, gaur, iarintxo bagabiltz eta osatzen ditugu. Lehenengoa, denpora. Etxerea, itzuli da. Erreka... Ez. Etxera... Zerri da. Zarautzo, Gipuzkoa. Zerri da hor. Urola kosta... Zerri da hor. Herri, aia. Bai? Aiara... Aia bat erantzunan zati aurretik? Anaia. Bai? Vale.
Anaia! Ikusten dituen mapan, Anaia dago, Anaia. Oso ondo, Berto. Zarauzarrentzat, Anaiak, Aiarrak. Labur eta oso zehat erantzun da. Hasi duzu gerra diplomatiko bat, baina. Lasai. Aratzander, bigarrena denpora. Autoren gatik egin didate, Esk. bai? Eska. Bai? Eska. Eska, baderantzunen zati? Belarra, Behiez? hitza. Eska, belarra. Eska, hitza. Eskaintza. Eskaintza. Teklatuan esk, ikusten du eska, eta belarraren gainean intza hori eskaintza. Osondo. Pieza guztia solte ondo, gero bat zemizan kosta, baina ondo. Enbundu. Ondo. Erto, alde derra. Aratzander, gaurtanak asmatuta. Alaitz, Monika, ia asmatzea ditugun gaupe bai? Baizta? Etxetik eta bai? Bueno, Bai. Itxuri edako zide baietz. Venga, sorte hon, lehenengo eroglifikoa. Denpora, apal horretan dago. Liburua ez. Ez? Zer behar du? Raze. Bai. Rabai? Zein? Irurra. Borobila. Zein behar du? Zein behar du? Raze. ABCD. Ra. Zein behar dugu? Ra. Zerra? Ra. Hau. Lastima. Bigarrena. Alaitz Monika, bizitxu hau. Denpora. Bazkaldu nahi nuke. Ia ze ikusten da? Hartza. Bai? Erratza. Ez, bazkaldu nahi nuko. Bestera batera. Enez, esan zuie, ze animali? Hartza. Non? Hartzak, ikuste ditugu plurala asko dauz. Hartzak, en. Tekenduta, hartzaken. Ja. Mostxa honetan ez dugu bazkalduko hartzaken, Punturi bat ere ez, lastima. Bueno, jarriko dugu giro pixka bat hemen platoan. Denpori edo hemen puntuak biltzeko ere bai. Luzeko eskuaren deia darra, guazen. Epa! Poliki, Aurrera! Go! Ganorie! Lemoarrak ganorigaz! Hau paspetxago! Lemoa! Iega! Ondo! Pero, egingo ez dute bat zementua ondo, bero. Ondo. Horrako sasoiarekin da. Ondo. Inigo, Aitor. Zementua eta egurra orain, komo inari. Lemiziko eskua. Ez errezta betiko, animo. Zenbat eskilara igo behar dira gaztelugatxeko paselizara igotzeko, matematikariak hemen. 125, 241, 314, 423. Horren esan badute zutela ezer zenbatzen, zenbat egun, da zenbat... 241. Bai, Alere asmatu. oso ondo. Bokala? Entzun? Bai, ideia hona, gero, ezpada. Nola du izan entzun berri dugun Elvis, erregearen kantuak. Townhouse Rock, Stringhouse Rock, Millhouse Rock, edo Jailhouse Rock. Azkena, Jailhouse Rock. Jailhouse! Kartzelakue. Jailhouse Rock. Kartzelako roka. Ingelesako irakasea zein da? Ez dakit. Nerekin gutxioten da bintzen. Bokala? Gozen. Nor bihurtu du Erromako enperadore adimentxuk? Xabier Madariaga, Xabier Rusabiaga, Xabier Zukia, Xabier Euskitze. Xabier Madariaga. Guaze guapo. Gladiadore handitan. Ez, urra handitan. Ja, baita ere. Zerroman no ziren oso termatakue. Bueno. Ondo. Bokala? Gau, zirkuan. Julio Cesar, bai? Entzun, aurrera? Itxarrua taberdela Batela txitxarrua
Aitor. Galdera serioa dau. Norena da batela? Jose Miguelena. Mesedez. Jose Miguel Jose. Txitxarrua eta berbela. Ez errezta betiko, bueno, bokala? Bai, listo. Ez... Bokala? Bokala. Baina bokala, Aitor. Sikiera, ez? Ba, ez dago, behira. Bai, uste bet. Mendirik altuenak ere amaiera beti. Inigo, Aitor. Komo, Ina! Zuntzak, osondo. Ondo! Ara, Txander, beste erremeste. Zegoen zerekin hau bete, eskuari eutxi puntuak bildu eta komodina. Bai, ez da? Bai. Bigarrenak dio, urtero gertatzen zait gauza bera. Ilargia honela badago, ze fasetan dago? Hilbetea, hilbera, hilberria, hilgora. Hilberria. Hilbera. Errotea. Hilgora. Ondo. Nahi bazu hilaztia hilgoran. Hori da, ez da? Bai. Vale. Edo osorik dagoen nian, bai. Hasi gara, gau informatzen bat ez da. Bokala, bokala? Ara, Txander, entzun. Mendian gora jaritza, gauzak aitzean da biltza. Sasoaren aritma da kartur gainean bitxa. Guaratz, parrandan txun biduzuketanik, Ze martxa. Venga, ze talde. Adimentxu, la txama, la jodedera, mugaldekoak. Adimentxu. Alaitz, Monika? Bai. Mugaldekoak. Errotea? La jodedera. Eski, mandita kompainia, oso nahi dira, Bokala? Ara, Txander, aurrera. Animo, Zein da munduko hegazterik azkarrena? Belatz handia, arrano beltza, sai, zuria, astorea. Belatz handia. Hori bai? Ondo, alkoia. Nola egiten du? Beraka... Bokala? Hortxe ba? Aurrera? Kanta bat. Ondo lemoa, Ondo. Ba, Blondi, entzun dugu, Debbie Harry, ze hamarkadatakoa da, Blondi taldearen One Way or Another kantua. Berrogeta hamarreko hamarkada parkatu, 70 hamarrekoa, 80 2000. 70 hamarrekoa. Hau gitarrara egin, Aratz? Zaila, baina, bueno, atako bine. Zan, zaka, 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 zan. Bokala? Urtero, gertatzen zait gauza bera. Saiatu edo... Azken da. Azken erronda? Bai, azken erronda. Zer jan ohi dute Gasteiztarrek San Prudentzio egunean? Katua, ahatea, karakolak, basurdea? Karakolak. Karakolak. Ez que barraskilloa ikusita. Bai, naiz. Karakolak. Bokala? Hani karakol sali, Bai, ez. Bueno. Zaiak ere egin beharko genuke, komo dina jokoan. Venga, ez dago zer galtzeko. Ez? A ver, kukua... Bai? Asida kantuan... Bai? Di... Horra arazua. Di... Kukua zerekin lotzen dugu. Kukua... Dirurik... Ez... Bai? Poltsikoan. Bueno! Kuku hotxa! Kuku entzuten bazu. Bai ba, beti. Urri ebe bai esaten da. Orain bizumarekin esaten da lere mugikorra daukazu dira. Ez da gauza bera. Ta urria ikutu ebe bai holan kuku entzuten bazu. Bai. Urri da, beraz. Bai. Hortxe datua. Bikote, zuek ere komodintxo bat, hori ere urrezkoa da. Alaiz, Monika. Hau eskua. Ez badakizu, ez joan bila. Zein frutak du C vitamina gehien 100 gramoko? Kiwiak, mandarinak, limoiak edo pomeloak.
Gehien. Kiwi. Ondo. Eta bokala? A. Aurrera? Adimentsu, hau da adimentsu. Bertsio bat egin du. Ze kanturen bertsioa egin du? Bidasotik harago, etxe alai, dantza zati bat, errezen ituzten. Bidasatik harago. Bai? Errezen ituzten. Bai, ez da. Haupa. Udauzkagu. Bueno, originalekin geratuko gara. Bai. Bokala, Inigo Aitor. Alaitz eta Monika. Nork idatzi zuen eraztunen jauna eleberri epiko fantastikoa. George R.R. Martin, J.R.R. Tolkien, Mary Shelley, edo J.K. Rowling. J.R.R. Tolkien. J.R.R. Tolkien. Artefaktuan, ez da izan, hau. Ez. Bokala? I. Irakurri beharko nuke artefakturako dana. Dana irakurtza dutelakon. Asieratik amaierera. Doni dana ez dut irakurriko. Nahiko lan. Ez badakizu, ez joan bila. Alaitz Monika? Aurrera? Bai. Baintzun? Bueno, Alaitz Monika, norena da? Katy Perry. Katy Perry. Yes. Ondo. Bokala? Bokala. Bao. Ez badakizu ez joan bila. Dagoena. Badakizue? Bai. Venga, bota. Perretxikorik onena platerean dagoena. Egia zan. Basoa baino, platerean. Ondo! Komo dina, bikote? Begize kontua zabaldu, markailuetara goaz eta 280 eta komodina, Inigo eta Aitorren. Alexander, 320 eta komodina, 240 eta komodina, Alaitz Monika. Inigo Aitor. Zein da zuzena? Hawaii. Lehenengo errondan. Leku txarroak egongo dira. Bai. Hawaii buruzko baieztapenak dira. Amerikako estatu batuetako estatua da. Polinesiako uhartedia da. Ozeano barean dago. Honolulu da hiriburua. Mumbai hiria bertan dago. Sumendiak daude bertan. Novak Djokovic jaio zen bertan. Revilla Gigedo irla bertan da. Obama bertan jaio zen. Hula dantzaren jatorria da. Pipeline olatua bertan da. Estatu batuetako estatua da. Ameriketako estatu batuetako. 50 estatuetan berriena. Ara, Txander. Ozeano balean dagoela. Hantxe dago, bai? Alaitz Monika. Sumendiak daude bertan. Kilauea, Mauna Loa... Eta bizirik, Bai. Kilaua eta bizirik. Inigo Aitor. Honolulu hiriburua. Bai, eta Hawaiiko hiri populatuena. Magnum bizide, Honolulun. Oh, nik ere jokarko dut. Ados. Zeu bizizena, esaten Bere tera. bekaduna naiz, bai. Ara, Txander. Pipeline olatua bertan dola. Pipeline, Zauztarra... Bai, surf munduko olatu ezagunenetako bat, bai. Alaitz Monika. Bai? Bikote? Bai. Hula dantzaren jatorria. Bakizu nola den? Hola, aloha. Bai. Ondo? Inigo Aitor. Polinesiako uhartedia da. Hala da. Azken erantzun zuzena. Komoina daukazu, Bai, komodina. Ia ba. Bai, ez da. Egunon. Obama, Honolulu jaiozen. Vamos, Egun horretan puntu. Nire barak bertakoa da. Aratz, Ander, bigarren erronda. Gizonen Uzi World Tour barruko astebeteko itzuliak dira. Txirrendularitza probak.
Itzulia Basque Country, Erromandiako itzulia, Lombardiako giroa, Kataluniako Volta, Paris, Niza, Tirreno Adriatiko, Suitzako itzulia, Flandriako itzulia, Dauphiné Kriteriuma, Estrade Bianche, Renegui Tour. Astebeteko itzuliak. Itzulia. Gurea, sondo. Alaitz Monika. Kataluniako Volta. Martxo bukaera inguruan, lehiatzen dute hau. Suitzako itzulia. Turrerako probalekuetako, eta hau. Aratzander. Paris, Niza. Denboraldi hasierako proba, oso ondo. Alaitz Monika. Ikote? Lombardiako giroa. Lombardiako giroa. Hau, Egun bakarreko lasterketa, klasikoa bai. Iñigo Aitor. Dauphiné Kriteriuna. Hau ere, Frantziako turraren aperitiboetako bat. Aratzander. Erromandiako itzulia. Giroaren aperitiboa, kasu honetan. Iñigo Aitor. Como ella. Tirreno Adriatiko. Argitu da. Aratzander, azken erantzun zuzena. Bai? Estrade Bianche. Egun bakarrekoa. Beuneko 50. Iñigo Aitor. Renegui Tour. Zergatik? Ze Flandiako turra egun batekoa da. Orduan? Renegui Tour. Osondo. Osondo. Argita garbi, puntu bikote. Alaitz Monika, 3. erronda zebek erantzuten hasi eta Tintinen abenturak osatzen duten liburuen izenburuak dira. Tintin Kongon, Loturdina belarri hautsia, La Traviata adarbakarraren sekretua, Rakam gorriaren altxorra, Itxaso gaztiaren balada, Ilargira bidean, Jadoken ajea, Turnesol hauzia, Kristalesko zazpibolak. Rakajam gorriaren altxorra. 54an argitaratua. Ondo? Iñigo Aitor. Loto Urdina. Txinan kokatua. Oso zale nintzen Tintinena, bai, berrikuspenatan erori da leku batean. Seguru. 54an argitaratua bat. Igual imperialismo edo. Ja, bueno. Aratzander. Ilargira bidean. Zuziri ikonikoa agertzen da, zalean. Alaitz Monika. Jadoken ajea. Ez, egoera hortan egoten da kapitain askotan, baina ez da benetako. Ez dago monografikorik bere ajeari buruz. Iñigo Aitor. Turnesol hauzia. Turnesol irakaslea, ardaz duena. Zeuen modukuen. Aratzander. La Traviata. Igual. Bueno, edo, zesan aizen nuen? Hori, La Traviata. Ez da, hau, Asterixen bildumako liburukia. Iñigo Aitor. Titin Kongon. Titin? Tintin. Hori, Kongon izango da gainera. Bai, ardau, berrikuspena bai. Karo, Titin pelotariari Tintin, dorein Tintineri guk Titin. Erto. Planto edo segi? Segi, ez da? Segi. Vale, pues... Bai, venga, itxaso gaziaren balada. Ez da izango baina. Koto Maltese! Ba marka gainera guaz! Iñigo Aitor, osondo, laden da irurogeta marra aratzetan der, Alaitz Monika 240. Lastima bikote! Gaur hasita gaur bukatu, Alaitz eta Monika, zer diogu? Bueno, pentsat proba hoin dugu. Bai, ez da? Bai. Gau, zuek probatu zenuten beste miluze bat. Bai. Herriko jaietako txausnagunekoa. Zeinekin geratuko gara? Galdera bihurria da, Bai. Igual irabazi gabenaz. Bai, bestearekin. Errez hauzun zena, hau baino. Han beste saiakera bat ere egin. Eta noski, eskerrik asko han bat antolatzeagatik eta gurera etortzeagatik. Opa, bikote! Mila esker! Aurrera, finalerditan! Aurrera! Aurrera! Ala goaz, ala doaz. Iñigo eta Aitor. Bueno, hauek
aspaldia ziren, aurrera eta aurrera eta aurrera. Baina erne, aldamenean estropada hontan, beste trainerutxo bat ere agertu da, eta Arratzetan derrek idatua. Eta gustatzen da Arratzetan der dantza itzen da bilatzen eskuan. Ondo. Bai, ez da? Dantzarik ez bada, ez da gure iraultza eta horrelako... Hoxe. Oso ondo. Bueno, sokatidan, dantzan ibiliko da soka alde batera eta bestera. Komeni, doala beste aldera, bai? Dantza horretan lehen urratxa, Aratzek eta Anderrek, puntu gutxi horrekin sailkatuta. Bai, orain zentratu pixka bat, adoz, komeni. Hartu lokoa, guazen sokatira da. Demora, ze iritakoa da Gojira musika taldea? Paso. Baiona, zein herrialdetako Moldavia eta Bulgaria artean? Montenegro. Errumania, zein euskal lurraldetan dago Larrasa mendia? Bizkaia. Araban dago. Ze gazti da bakearen simboloa? Usua. Bozen. Zein euskal taldetan jokatzen du Ante Budimir futbolariak? Osasunan. Boi. Zein talde kolaboratu zuen Maxus Zugarramurdirekin hileta kantu Nafarra abestian? Paso. Zetak, taldeak, harri horriar jolasean zeinek irabazten dio horriari? Guraiziak. Bai. Nork aurkezten du bitan irratsaioa Ainhoa Vitoria handiarekin batera? Paso. Sara Alonsok. Zein da Greta Thunberg aktivistaren bigarren izena? Paso. Tintin! Zenbat egun ditu apirilak? 30. 30. Zein bi kolore ditu Maltako banderak? Gorria txurila. Oso ondo. Eta otsaileko zein egunetan ospatzen da San Blas jaia? Otsailak 3. Oso ondo. Ze kiroletan aritzeagatik da ezaguna Fem Van Empel? Formula 1. Txirrindularia da. 14 astotatik 4 ihes egiten badute, zenbat geratu dira? 10. 10? Ze idazle kaleratu zuen Arrakasta liburua? Paso. Jasone Osorok, zenbat bokal daude Gaueko asanblada hitzetan? 8. Nafarroako zein musika taldetako abeslaria da Martin Ziriza? Paso. Thatchers, ze izen du Jogi Hartzaren lagun onenak? Paso. Bu! Zein telesailetako pertsonaia da Jesse Pinkman? Paso. Breaking Bad, alfabetoko zemagarren izkia da F. 10. 6! Jesse! Arratzetan der. Egin diogu tira, ez da nahikoa izan. Konturatu zari Lemoako publikoak zepen hartu duen, zuek ez pasata? Begira, Keinu polita hori, Denpora iritsi eta danak. Urrengoan gehiago, lasai, Lemo? Ander Arat, eureka itxik urrengoen finaleraino, Ojo. Ia, kontuz, apazuek! Zondo? Nola, izena nola du, 9 alde dituen figura geometrikoak? Eneagonoa. Ados. Eta 9 saiotik, 9 final jokatzen dituen figura bikoteak nola du izena? Aitor eta Inigo. Aitor eta Inigo, bai horixe. Enealogista. Eneagarrenet. Arrakazta, txugu. Haukazuek. Bai. 10.000 euro, pilatuak. Ala, omen. Sondo. Zakuan, aurrekoan, pixkat gehiago ere. Hau azkenean da, beste iturri txinatarra gotela. Bai. Ugutzi, ugirabazi. Zuentzat duena, zeuentzat, bestela geuretzat. Bai. Elikadura hori, oso ondo. Zakuan jokoan, 1.550 euro. Eta publikoa. Azko ukatzu. Kategoria. Onak, Onak, Apalemoa, zer gasto? Onak. Gure txekuek. Onak, hauek ere. Gure txekuek onak. Finalaren zain, egoten di badakigu, lehia zegoen artien sofan, nork egin arrikue, postu txarrena. Etxeko saltza. Hartzen duenak. Bai. Inigo Aitor, arriku egin dagu. Gu bai. Ez dago beste zer eginik, final asmatzie baino. Kontu klasikoak eta gustatu? Bueno, a ver. Estire gabe. Erlijioak eta esan dira zuelen matematiko izen da, erlijio kontuak eta... Bueno, baina modaren printzipioz ez, eta gero... Hori da. Eta azkanien erlijioa kultura orokorra da, nondik atozen, oinarriak zeintzuk dien, horrendaran oinarria ze liburu dago, horrendaran oinarrian gure kultura
judio kristauan behintzet. Biblia. Artefaktura, joan da? Idazlea. Badakizu, San Mateo, badakizu alegin egin den abuela ni? Irakurtzeko? Irakurtzekue. Ja. Gaztetan eta. Gogorra. Bai, ez da. Inigo Aitor. Sorte honon. A ver. Biblian agertzen diren pertsonaiak dira. Denbora. Matusalen. Noe. Juda Iskariote. Penélope. Galadriel. Sansón. Eberard. Akbar. Poncio Pilato. Nicodemo. Job. Egiaztatu egingo dugu. Yepa! Aleluia! Eman bakia ekarri, osondo Inigo eta Aitor. Aitena! Ja, errepasoan nahi zenuen? Bai, Matusalen Zesarra dan, eta Nor nahi duzu, Noeren nor nahi duzu, arkaka. horrela batematekin zalantzarik geratu zaizue bikote? Ke ba. Bueno, Inigo, kasu honetan Inigo salbatu du, Bueno, baietze horiek nahiko argi, edo Akbar, Eberant, ez dakit. Begira, Akbar da Star Warseko almirantea, Penélope Odisean, agertzen da, Itakako Ulisesen maztea hori da. Sansón Ilina, Poncio Pilato. Eberard, Harry Potterren. Job, pazientzia, ezta? Bai. Ondo, Inigo Aitor. Basalpen bari geratu gara, oso triste geratu naiz. Ja, naizen hon luzatu azalpen bari. Historioak zoragarriak dira, beti dauganera morale jaren bat. Ederto, Inigo Aitor, Sakurako bidean kokatu gara, hori da garrantzitsuena. Urrezko galdera, asmatzen badugu sakua banatuko dugu. Harvey Keitel, aktore ezagunak antzestu ditu, 2 denbora. Zeina, Harvey? Keitel. Reservoir Dogs, Harvey Keitel. Sartu? Aman. Inigo eta Aitor, ze moduz? Ondo? Hau jai... Hau izan dela... Niri gabe. Irukoa... Inigo, zeure guztakue, Bibliako kontuek, Ez que txikitan egoten nintzen monjen eskolara, eta informazio hori geratzen da hor. Baina, oroar zure jokabidetan eta izan du eraginik? Bai, eragina bai, baina joateko bestaldera. Bale, ukaziorako eragina. Bueno, bai, gero, onartu beharra dago historioak... Bai. Oso politzetiela. Bai. Ondo, Inigo Aitor, 1.000 euro eskuratu ditugu. Ba beste 1.550 jokoan. Sakua banatzeko bidean kokatu gara. Harvey Keitel. Bueno, badakigun ordan. Ez. Inundik inoa baina, Gero argazkia ikusita. Bai. Reservoir Dogs ez daren nik ez dut ikusi. Ez? Oe, ederra da. Bai, seguru baiet. Badakizun ordan. Inigo Aitor. Poncio Pilato. Bai. Edo Pontius Pilate. Izan zen, 86ko The Inquiry filmean. Honek zaitza eskue garbitzu, Jesusen kontuen. Hori da, Mateoren evangelioan eskue garbitzaitu. Eskue garbitzu... Errurik ez duela adierazteko, eta gero hortik. Pilatoles. Ondo. Inigo Aitor zer? Igual no, Ez que ez diot alpegia jartzen, eta ez dakit norden aktore hori. Badakizu. Gaur egungoa da, edo... Bai. Zurduan Sansón. Penie txarlon gesten ez dagoela hori danak izan dalako. Inigo Aitor, Harvey Keitel, aktoreak antzestu dituen, biak, zeintzuk diren, jakin nahi dugu Poncio Pilato, bai, Sansón bada beste zaku bat banatu beharko genuke, Sansón, bai! Hau batzuek! Juda zeharren nuen, ikote! Baina amaikakoa primeran osatuta, 11.700 euro zuena dituzue. Martxa honetan,
Matusalenen markak gainditzeko moduan. Inigo, Aitor! Ze maia, Inigo, Aitor, eure gurtzera guez, Hau